Kaixo, egunon. Gaur kafe bat hartuko dugu Izibene Oñederrarekin, berak etorriko da eta zure begiak izango ditu laburmetraia Zabategita Bakalera saiean aurkeztu du. Kaixo, egunon. Egunon. Zer moduz? Beti galdera berdinarekin hasten gara, baina gustatuko litzaidake ere bai momentu honetan horrekin hastea. Zein izan zen laburraren edo historiaren abiapuntua? Abiapuntuak ikusteko dauka noiz izan zen, ez? Pandemian geunden, etxe barruan sartuta eta derrepente banun denboran niretzat. Klasea prestatu behar nitun eta ikasleak ikusi behar nitun pantailaren bestaldean, baina hortik aurrera benetan banun lasaitzeko denbora, nahi nuena egiteko, niretzat, plazer bat. Eta hasi nintzen marrazkiak egiten entzuten ari nintzanarekin, edo ikusten, lehioan bestaldean, ez? Ze gertatzen zen. Eta hasierako marrazkiaiek ez zuten inungo asmori gero animazio bat egiteko. Egia da igual trampa badela, ez? Animazioa gogorra da egitea, nik uste neure buruari ezin diodala obligatu esaten, hau animazio bat izango da. Orduan, trampa horren barruan dago, ni marrazten hasiko naiz behar dedalako ulertu zerraidan gertatzen, ez? Eta marrazki horiek izan zian lehenengo puntua, gero poliki animazioa gertatzeko. Eta kontatuko diguzu pixka nola den zure lan prozesua? Ze uste interesgarria dela animazioaren inguruan hori pixkate jakitea? Marrazki haiek nolabait direnak olako marrazki autonomoak, eta orain joango baginak haiek ikustea, ez dakiz emateaino bilatuko genuken pelikula marrazki haietan, baina marrazki horietan ere ustez badaude personaiak, badago atmosfera, badaude espazio konkretuak, badaude personaiak non elkar bizitzen diren plano berdinean, orduan horrek laguntzen dit gero storyboard bat egiten. Eta storyboard hori izango da gero diru laguntzatara aurkeztuko dedana. Ja hori ulertzen zertaz ari nahi zen, ez? Nolabait distantzia hartu eta marrazki horiek interpretatuaz zerbait zinematografikoago, narratiboago, kronologia batekin edo ulertu arazten. Hori diru laguntza dagoenean edo gonbidatzen dut edo kontratatzen dut Alotzarregi, nirekin pelikulak egiten dituenan ere aldemenean, non eta ni unibertsitatea joan behar klaseak ematea, klasea prestatu behar ditut, bera dago denbora guztian, animazioaren fase guztietan horrez, lanean. Eta azten gera, ideia da storyboard hori bilakatzea animatika. Animatika litzateke storyboard bat, baina bideo batean, eta plano bakoitzak baduen bere iraupena, ez? Agian planoan gertatzen dena, ez dago, lehenengo oso takar dago egina, personaia geldik daude, baina badakigu gutxi gora bera, 20 segundu iraungo duela personaia horien elkarrizketa momentu konkretu horretan. Eta hori, beste plano guztiekin, ez? Noski poliki goaz garatzen, goaz personaia hau animatuko dugu, eta aldaketatxoak egiten, fondoak, agian mugimendu pixka bat behar du, lusatzen zaigu, edo laburtzen zaigu, ajustatzen goaz, ez? Baina animatikak permititzen digu hurbiltzea gero izango den animazio hortara. Oraindik ere animazioa esaten dedanean, lehenengo animazioa oso eskeletikoa da, ez da, mugimendua da oso takarra, eta agian personaiek ez dute aurpegi, gero izango duten aurpegia, eta hori guztia. Hor sartzen da soinularia, edo soinu diseinu egingo duena, jada, plano bakoitzaren denbora neurriak oso itxita ditugunean, eta ja entzuten ditugu personaiak, edo giroa ari gera ulertzen, eta baita ere kontratatzen dugu animadore bat, non eta animazio, badaude animazio batzuk geuk egiten dugu, fase guztietan egiten ditugu lan guztiak, baina gero badago persona konkretuak gauza bereziagoak egiten dituena. Animadore bat kontratatzean, animazioan oso animazio topa da gorputzaren bitartez adierazkortasun hori, ez, aktinarekin erlazioa duen hori emango digun animadore profesional hori, ez. Non eta erakutsi behar digun, segurunik berak oso modu fluidoan edo egingo luke mugimendua, dugu esan behar dugu, baina gure animazioa izango da takarragoa, orduan egin gauza berdina, baina zikinago, geizkiago edo. Eta, poliki guazan eta hemen plano desberdinak osatzen. Egia da ez gerala azten lehenengo planotik bukaerako planora, baditugu gauza batzuk, agian plano batzuk gertatuko dena badakiguna gutxi gora bera zer dan plano horretan, baina agian ez da gehiegi interesatzen, ez daukagu oso garbi orduan goaz, plano konkretu zehatz eta guretzat klabeak diren horietara, ez? Eta
eta gero zer, gehiago zer. Proiektu honetan sartu genuen, beste diru laguntza bat jaso genuen, eta horrek eman zigun Espainiako ikaren diru laguntza, eta eman zigun posibilitatea batetik produktore bat izateko, proiektu zoro honetan edo luze honetan, eta bestetik Glow izeneko estudio batekin lan egiteko. Eta behaiek egin ziguten ere animazioan garrantzitsua den gauza bat da lerroak izan behar du vibrantea, izan behar du zikina baita ere, nire ustez lerroa da nire ikurra, nek marrazkiak horrela egiten ditudalako, eta egia da, aurreko pelikuletan lerroa modu naturalean ateratzen zela plumilarekin egiten zelako, ez? Eta orain berriz digitalean egin dugunez, pantaila grafiko batean, imitatu behar izan dugu pintzel digitalekin lerro hori. Baina, Glowri eskatu genion lerroa egiteko eta baita ere kolorea emateko. Ez estena guztietan, guretzat utzi genitun ederrenak ziren estenak, non eta personaiak lehengo planoetan zauden, edo konturatu nitzelako, etzela oso enkargu erraza. Egizu lerroa personaia honena, eta bueltatzen zizkiguten gauza, ez dakit, gatzgabekoak edo, oso adirazkortasunik gabeko lerroarekin da pentsatzen. Nola egin hau? Nola egin arazi besteari lerro? Azkenan lerroa da. Mantxak, olako tramado bat sortzea horizontal, vertikal, diagonalekin, marrazkia da oso gardena, oso transparentea. Badakizu egiten ari dena gogoarekin egin duen, egun txar badun, egun on badun, egin ditun beste gauza danak eta haudan gauz lan automatiko bat moduan hartu duen, orduan zuzendu behar dezu hori, eta distantziatik ez da erraza. Distantziatik ez da erraza, emakume bat izan da ez da erraza, ahots tonto bat duen emakume tonto bat izatea pantailaren bestaldean ikusten bazaituzte ez da erraza, ez? Orduan, denbora, energia, asko eman zigun beraiei lan hori ematea. Eta, nik uste labur honetan, baina baita ere zure obra guztian sortzen dituzun unibersoak oso pertsonarak eta unikoak direla, ez? Eta gustatuko litzateke kontatzea, zeintzu diren zure inspirazio iturriak edo non inspiratzen zera eta non lantzen dezun dena gero marrazkietara eramateko, soinura eramateko, unibertso horiek sortzeko. Ez da, nire asmoa baina ez da izaten gauza desasosegante eta ilun eta triste edo bajoi hauek sortzea, ez? Ateratzen dira. Esaten zian Isabel Ergerak jasotzen dituela momentuko gauza guztiak. Entzuten nuena, baina ikusten nuena, baina esaten zidatena. Eta guztiet, baietz, hori inpregnatzen nahi zela guztiaz. Baina, adibidez, pelikula honetan, non eta mundua edo krisi klimatiko baten ondorioz mundu hori zatitzen da bitan, dago beko mundua, galtzaileena edo superbibientena, bizirauteko ez dutenak, beste zeharik alternatibari bizirautea baino, eta ardura, beraien gaina ardura handiak hartu dira, adibidez, zaharrak dituzte beraien menpean, ez? Eta nolabait, pentsatu behar dute, ni gelditzen nahi zahar hauekin hemen, betirako, edo akatu behar ditut, baina beraien esku daude, ez, ardurak. Eta bestatik daude, goiko mundu hori, non eta dan carpe diem, txuriak daudenak mozkorrean goian, ez? Eta niretzat hori, estena hori egiterakoan edo atmosfera hori harrapatzerakoan etortzen zitzaidan Lucrecia Martelen La Cienagaren estena hori niretzat oso ederra dela estena, sekuentzia hori edo. Baita ere soinua, ez? Badaudena, metalikoak diren eserlejo horiekin tiraka oso mozkortuta daudelako, oso. Soinua nola dan ez dakit txerriantea edo. Eta bestaldetik behaiek ze geldirik dauden edo ze mastikatzen dagoen umeltasuna giroan edo. Ez dauka ezer ikustekorik nik nola planteate dedan. Baina giro hori bai horrela ulertzen nuela, ez? Gero etortzen zitzaizkidan umeak, ez? Nire zinean ere umeak garrantzia duten honeta. Momentu batean, terrazetara igotzeko ume bati esaten zaio igotzeko lehengo, ez? Arrisko hartu dezala umeak. Eta norbaite kontatzen zidan arratoiak horrela funtzionatzen dutela, ez? Arratoiak lehengo kumea botatzen dutela, arriskua badagoen ala ez ikusteko, eta sortea baldin badago bestea, atzetik komunitatea doala, ez? Edo etortzen zitzaizkidan Hanekeren umeak, ez? Bere La Cinta Blanca, non eta umeak gaiztotasuna ez dan gauza bat beraiei sortu zaiena, baizik eta dituzten ezeak
behai gurasoak, jende heldua nolakoa den ikusita, umeak ere alakoak dira eta badakite beraiek poderea erabiltzen edo. Orduan, bueno, inspirazioak oso jende ederren inspirazioak dira, baina badago zerbait, bueno, beti, jasotzen desuna. Bai, polita, bai. Bueno, eskerrik asko, bai, jabokatu behar dugu, utzi behar dugu, eta orain pelikularen klip bat ikusiko dugu. Eskerrik asko zuei.